Kaixo, gaurkoan errezeta bat egitea proposatzen dizuegu. Errezeta oso osasuntsua eta oso erreza da egiteko. Hain erreza, osagai bakar bat erabiliko dugula. Platanoa, bai? Platano batzuk erabiliko ditugu. Askotan etxean, helduegiak diren platano hauekin ez dakigu zer egin, aurrei zaila egiten zaie platano hauek jatea. Orduan guk aprobetxatuko ditugu eta gaurko honetan platano izozki bat egingo dugu. There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the times you held me in your arms. Oh. Izozkia prest dugula, katillo batera pasako dugu. Intxaur batzuk bota. Eta merienda prest. We can